24 urte dira presondegiratu zituztela. Urte luzeetako borroka eta duintasuna daramate. Aurten ere sustengua eman eta haien askatzearen aldeko aldarrikapena egiteko bildu gira hemen. Gaur egun baldintzapeko askatasun eskaerak pausatzen ari dira. Eta bide luze eta oztopez betea den eskaera honetan zehar, herritarren sustengua bildu eta antolatzeko deia luzatu nahi dugu. Herriaren babesaz eta indarraz besterik ez ditugulako etxera ekarriko. Lehen urrats gisa, presoak Euskal Herritik hurbilen elkartzea, senide eta presoen eskubideen errespetuaren aplikapena litzateke. Baldintzapeko askatasuna ukaiteko eskubidea dutenak eta eri diren preso eta ieslariak etxeratzearen bezalaxe. Gizartearen gehiengo batek bultzatzen duen bake bidea eta egiten diren urratsen aintzinean, bi estatuek politika berdina eramaiten segitzen dute. Presoen urrunketa eta sakabanaketa, isolamenduak, neurri bereziak, kondena luzeak eta baldintza latzak. Ieslari eta deportatuak ere munduan zehar barreiaturik segitzen dutelarik. Horren parean aldiz, Euskal preso eta ieslari politikoen kolektiboek hartu dituzten erabaki eta konpromisoak ditugu. Urteetan borrokatu eta borrokatzen segitzen duten gizon emazteek, gatazkari aterabidea atxemateko bidea ireki digute. Aukera eta baldintza hauek Euskal gizartearen esku gelditzen dira. Lekuko hartzea dagokigu, horri hauspo eta indar emanez. Bi estatuak posizio berean egonik ere guk aintzina egiten segitu behar dugu. Indarra eta ausardia dugula erakusten ari gira. Urratsak emanez, bidea eta aterabidea atxemateko. Egunero borrokatuz eta burua hautsiz. Segi dezagun beraz antolatzen, borrokatzen eta aintzinera joaiten. Gora Euskal preso eta ieslariak! Gora!